Geografia saioa Arabatik hasiko dugu gaur, Lautadatik. Burguko herri txikian landasaltoki bat zabaldu dute. Bertan elikagai ekologikoak eta tokiko produktuak saltzen dira. Albistegian San Isidro egunaren berri emango dizuegu. Arespalditzako azokarik garrantzitsuenetako bat da, baina aurten bertan bera geratu da eurite eta ekaitzengatik. Amaitzeko lana etorki bisitatuko dugu, Europako hegoaldeko zerrategirik handiena. Esperientzia handiko bi kooperatiba batzearen emaitza da. Burgu udalerria Arabako Lautadako kuadrilan dago eta zabala bada ere biztanle gutxi ditu, 650 bat guztira. Hala ere kementsuari dira lanean udalerria biziberritu eta biztanleria finkatu nahian. 2 urte daramatzate landagarapena lantzen. Kiroldegiaren ondoko taberna Burguko elkargunea da eta apirilaren 17an Burgelur izeneko saltokia zabaldu zuten gertuko produktuak eskaintzeko. Nati López de Muniain dugu Burguko alkatea, berak aurkeztu digu herria. Nos encontramos en el Burgo. Burgun gaude, hiriburutik gertu, Gasteiztik 12 kilometrora. 6 herri dira. Argomaiz eta Arbulu, Donostiako errepidearen ondoan. Burgu, udaletxea, kiroldegia eta saltokia dituena. Gazeta, Ainua eta Ixona. Horrez gain, Arratzuko udalerri barreiatua dago, Uribarri Ganboako urtegiaren ondoan. Hoe guztiek osatzen dute kuadrilla hau, Leintz gatzagatik hasita Gasteizko mendietaraino, Lautada osoa zeharkatzen duen lur zerrenda bat. Azken 25 urteetan hazkunde handia izan duen eremu batean gaude. 200 biztanle izatetik, 650 biztanle izatera igaro gara, jarduera maila handiko herriekin. Inguruetan lehen sektorea da nagusi, baina jende askok Gasteizen egiten du lan. Hori bai, hemen bizi dira, eta harremanak ere herrietan dauzkate, batez ere gure kasuan, Burguren kasuan. En el Burgo, que es donde nos encontramos. Saltoki berria errealitate bihurtu arte, ikerketak egin dira inguruko biztanleen eta nekazarien artean proiektuaren bideragarritasuna aztertzeko. Elkargunea ez ezik, zuzeneko salmentak egiteko gunea ere bada bi aldeentzat. Partimos un poco de diferentes análisis. Azterketak egin genituen. Lehenik eta behin inkesta batzuk egin genizkien herritarrei. Jakiteko norainoko interesa zuten eta zer jarrera zuten ekimenaren aurrean. Hainbat bilera ere egin genituen proiektua aurkezteko, eta oso harrera ona izan zuen. Herrian bagenituen ekoizle batzuk, udaletik sustatu nahi genituenak produktuak erosiz. Baina zirkulua eskualde osora zabalduz joan ginen. Ekoizle eta produktu motak ezagutzeko eta euren produktuak lokal honetan saltzeko interesik baltzuten jakiteko. Para poner sus productos a la venta en este espacio. Burgelurren helburuak zeintzuk diren azaldu digu Natik. Pues era buscar también. Lehendik genituen ekoizleak ez ezik, proiektuan interesatuta egon zitezkeen beste batzuk ere bilatu nahi genituen. Kalitatezko produktu gehiago lortzeko. Zirkulua itxi nahi genuen, eta horretarako askotan ekoizleen etxeetara joan behar da. Produktu hoien eta beste batzuen saltoki bat ireki nahi genuen erosketa saskia osatzeko. Ordutegia zabala izatea, kalitate honeko produktuak topatzea eta ekoizleen irabaziak bidezkoak izatea zen gure helburu bakarra. Una rentabilidad justa, ¿no? Burguk Terrae sarearekin egiten du lan antzeko ereduak partekatuz. Burgelur ekimena erraz eraman daiteke beste herri txiki batzuetara. Pertenecemos a la red Terra, es una red. Terraeko kide gara, estatuko sare bata. Agroekologiaren alde, lurra berreskuratzearen alde eta bertoko produktuen alde lan egiten dugun udalerriak gara.
Sare horiek jardunbide egokiak trukatzeko balio dute, eta horretaz baliatu gara. Antolatu genituen jardunaldietara Almeriako eta Soriako udalerriak etorri ziren. 2000 biztanletik beherako udalerriak dira. Eta hor gabiltza, herriak suspertzeko sinergiak bilatzen. Entonces Red Terrae nos da también esa información. Terrae sareak antolaketan laguntzen digu, eta bereizgarri hori duen etiketa bat eskuratu dugu. Gertuko produktu onak lantzen dituzten ekoizleak baloratzeko. Que producen y que dan un producto de calidad. Itsaso eta Nagore inguruko bi gazte dira eta Burguko landa saltokia hurrengo 4 urteetan gobernatzeko enkantea irabazi dute. Lautadako jatetxe batean aritu dira lanean eta orain Burgelur zuzentzen dute. Nagore eta Itsaso gara, Ozaetan bizi gara. Nik Arbulokoa naiz, udalerri honetako herri batekoa, eta Nagorea gurengoa. Lehen taberna bat izan dugu, 5 urtez, Ozaetan, eta orain negozio honetan sartu gara. Eskualdeko lehen sektorea garrantzitsua da, eta hemen esnekiak, barazkiak eta zereal eta lekale ugari eros daitezke. Kosmetika naturalak ere bere lekua du. Produktuen 80% ekologikoak dira. Dendan saltzen duguna da, produktua kilometro zero edo zonaldeko produktoreekin lan egiten dugu eta ekologikoa. Orain daukagun hemengo produktoren gauzak dira aguntz gazta, ainuakoa, idiazabal eginokoa, odolestea, maestukoa, gero dauzkagu legumbreak, arantzaeko, hauek ekologikoak ditugu, eta besteak jonatigakoak, ere adanakoak. Gero daukagu beste guztia, ekologikoa da, eta lan egiten dugu Nafarroako kooperatiba batekin. Gure ideia da, hemengo produktoreak barazki eta frutuak izaten dutenean, beraiekin lan egitea. Amaituta ez badago ere, saltokian badaude sukalde bat eta dastak egiteko leku bat. Goiz da oraindik, baina bi gazte gogotsu hauen lehen balantzea oso positiboa da. Pozik gaude, jendea mugitzen ari da, dendara etortzen hasi da, eta horrela jarraitzea espero dugu, eta jendea bitoak aldatzea, eta denda ruralean erosketak egitea. Hurbileko produktuen kultura sustatzeko, Burgun Biolortu izeneko espazio didaktikoa daukate aspaldidanik, saltokitik metro gutxira. Baratzea, fruta arbolak, zuhaitz autoktonoak eta oilategi bat daude herriko hainbat familiaren ardurapean. Nos encontramos en Biolortu. Biolortun gaude, baratze ekologiko eta didaktiko batean. Erakusteko eta ezteko espazio bata. Hainbat eremu ditu, eta denetarik dago. Bertoko fruta arbolak, baso autoktono bat, baratze bat jendeak nahi duena landu dezan, badugu urmael bat eta konpost komunitarioa egiteko gune bat. Naiz eta orain atezateko bilketa erabiltzen dugun. Intsektu kutxa bat ere badugu. Oso garrantzitsua baita landareak polinizatzea eta biodibertsitatea erakartzea. Eta azkenik, oilategi komunitario bat egin genuen. Proiektu interesgarri honen protagonista nagusiak ekoizleak dira. Ainua ere Lautadan dago eta Zelaitxo bisitatu dugu. Iñaki Ezeizak Murtziar Granadar arrazako ahuntzak ditu eta ahuntzen esnearekin gazta egiten du. Iñakik erdi estentxiboan egiten du lan eta goizero ahuntzak larrera ateratzen ditu. Ahuntzak unero irtetzen dira larrera, arraza Murtziano Granadina direnez,
ura eta humedadea etzaia asko gustatzen, baina hotza ondo aguantatzen dute. Orduan, euria egiten ez duen bitartean, egunero irtetzen dira larrera. Iñakik hauntza zienda aukeratu zuen gaztagintza sektorea dibertsifikatzeko. Hauntzen aukera egin nuen, zerotik hasteko hasi nintzen bezala, inbertsio txikiena zemakien animalia hauntze zala pentsatzen nun. Eta beste alde batetik, hemen Euskal Herrian daukagun kultura ardi gaztana da, ardi esnen gaztana. Eta orduan gauze desberdin bat itxeke niretzako sektorea beraztu ditzen dula. Ukuluan, orain utxik hauntzak larrean baitabiltza, Iñakik zelaitxo aurkeztu digu duela 9 urte sortutako proiektua. Zelaitxo da esne hauntzetako txalde bat, gazta elaboratu eta salmenta zuzena egiten duguna. Ziklo osoa betetzen dugu. Ni Arkauteko nekazaritza eskolan ikasi nuen, eta gero Arantzazuko artzai eskolan. Iñakiren aita amak ez ziren abeltzainak, baina aitona amonak bai. Landa eremura itzuli nahi zuen eta lortu egin du. Nire gurasok lehen sektorera dedikatu ez ziren arren, nire aitona amonak bi partetatik lehenengo sektorea dedikatu izan die, eta nik pensatu nuen lan horretara, sustraio horietara bueltatzea, eta batez ere elikadura o alimentuk produzitzea garrantzitsu ikusten nulako esparru sozial baten eta elikagai esparru baten. Gazta egiteko, egunean behin jesten ditu hauntzak otsailetik abendura. Esnea berotu bitartean, Iñakik temperatura egiaztatu eta zelaitxo gaztak aurkeztu dizkigu. Hemen esnea dauket berotzen, goizen berotzen jarri eta fermentuak bota dizkiot, eta egiten detena da gazta pasta prensatu bat, gazta ondu bat, 60 egunetik gora saltzen detena, esne gordinarekin egin da. Zelaitxo gazta gehienak Gasteizko merkatuan saltzen ditu. Astean bitan joaten da. Baina baserrian ere saltzen ditu zuzenean. Nire salmenta puntu garrantzitsuna izaten da Gasteizen, ostegun eta larun batetan, Santa Barbarako merkatuan, plazan, goizeko 9:00-etatik ordu batetara egoten naiz. Orain, burgelurrek gaztak erosten dizkio bertan saltzeko. Niretzako garrantzitsu iruditzen zait, bai ekoizleentzako, bere produktuak kontsumitzaileen gana hurbiltzeko, eta bai kontsumitzaileek produktu horiek eskuratu ahal izateko gertutasun batez. Eta gero bestalde, nik uste eremu ruraletan, garrantzitsu edala komunitatea sortzeko horrelako lekuak sortzea. Burgelur proiektuak enplegua sortzen du eta Lautadako biztanleei eta ekoizleei onura egiten die. Gainera, Burguko bizitza soziala indartu eta udalerriko biztanleria finkatzen laguntzen du. Maiatzaren 15ean San Isidro ospatzen da eta herri askotan jaiak antolatzen dira baserritarren zaindariaren omenez. Jaiegunez jantzitako eguna da gure nekazari eta abeltzainentzat. San Isidro jaia leku gutxitan dago Arabako Arespalditza herrian bezain errotuta. Sustraiako lantaldea goiz-goizean iritsi zenara, baina euriteen eta ekaitzen ondorioz, bertan bera utzi behar izan zuten jai egitarau osoa. Pena ematen zuen postu guztiak utzik ikusteak eta abererik ez egoteak. Ospakizunak bertan bera geratu diren lehen aldia izan dela nabarmendu zuen Aiarako alkateak. San Isidro es una
San Isidro azoka aspaldikoa da eta jakina oso errotuta dago. Ni dakidala bertan bera utzi behar izan den lehen aldia da. Baina gaueko euriteak ikusita ez dugu beste aukerarik izan. Azoka bertan bera uztea baino. Ez zuen merezi ganado ekartzea, blai eginda egoteko. Aurten, behi ganado erakusketarik etzegoenez, beste jarduera batzuk programatuta geneuzkan. Batez ere aurrentzat. Landa eremuarekin lotuta jolas batzuk aurre ikusita geneuzkan. Zura motozerra zizelkatzeko erakustaldi bat ere bagenuen. Eta herri kirolak ere bai. Baina egoera ikusita ez da posible izan, eta jaia bertan bera utzi dugu. Se ha decidido suspenderlo. Postuen zerrenda luzetik 3 bakarrik erabili ziren. Urduñako Arantzazu gozotegia bertaratu egin zen, produktuak ordurako prestatuta zeuzkatelako gau osoan lanean aritu ondoren. Pues bueno, vender todo. Ea saltzen dugun dena. Baikorrak izan behar duguta. Berandu gaztigatu digute, eta nik produktua prest neukan, bero eta egin berria. Etxetik hurbil gaudenez, agian norbait etorriko da eta zerbait erosiko digu. Y nos podrá comprar. Jose Ramonek ardiekin etorri behar zuen, baina gazta bakan batzuk baino ezin izan zituen ekarri. A ver si nos acompaña un poquito y que la gente... jendea ausartzen den etortzera eta zerbait erosten diguten. Hala ere, eguraldia ikusita, nekez aterako da inor etxetik. 10 erdi ekarri behar nituen erakusketarako. Baina goizeko 8etan jakin dugu azoka bertan bera geratu dela. Zer egingo diogu, lasai hartu behar, ez dago besterik. Aguantar y no nos queda otra. Datorren urtean, Arespalditzako herriak gogo handiago ospatuko du San Isidro azoka. Maiatzaren 11an, lana eta etorki batu ostean, Olabezarreko lantegi berria zabaldu zuten. Europako hegoaldeko egungo zerrategirik handiena. Lana eta etorki Mondragon taldeko 2 kooperatiba dira. Arabako Aiara eskualdeko kooperatiba berriak urtean 300.000 metro kubiko zerratzeko eta 60.000 metro kubiko egur lehortzeko gaitasuna du. 67 milioiko inbertsioarekin, lantegi honek enpresa abentura berriaren ekoizpen ahalmena eta lehiakortasuna biderkatuko ditu. Imanol Pradales lehendakariak eta Ramiro González Arabako aldun nagusiak inauguratu zituzten instalazioak, 95.000 metro kuadro guztira. Punta-puntako teknologia zorniturik, 4 metro terdiko luzera eta 60 zentimetroko diametroa duten enborrak prozesatzeko gai da. Lantegiak ekainean erdietsiko du ekoizteko bere ahalmen guztia. Inaugurazioaren ondoren, kooperatiba berria bisitatzera joan ginen, Kepa Bastidaren eskutik. Orain arte eskura ezinak ziren bezeroengana eta merkatuetara iritsi ahal izango da lana etorki. Lana 1960an sortu zen Oñatin, eta basogintza, abeltzaintza eta esne jarduerekin lotutako kooperatiba gisa hasi zen. Egurraren bigarren eraldaketarako kooperatiba bat da, eta lantegi berriak ekoitziko duenaren 15% kontsumituko du. Bestalde, etorki 1984an sortu zen, eta Murgan du egoitza, Aiara aldean. Intxin izpinuaren zura ekoizten eta eraldatzen espezializatuta dago. Hasieratik bertatik oinarritu du bere jarduera basogintzan eta baliabideen jasangarritasunean, mendiko egurraren erosketa eta egurra zerratzeko eta lehortzeko prozesuak konbinatuz.
Sustraia saioak bi kooperatibak bisitatu zituen bere garaian. Kepa Bastidak lana etorki aurkeztu digu. Lana da 75 urteko dauzken kooperatiba bat, Oñati arrasate inguruan sortutakoa, hasieran, inguruko baserritaran produktuei soluzio bat emateko kooperatiba sortu zen. Hasiera baten esnekiak eta basoai ertera bat emateko produktu egiten hasi ziren, eta ondoren zerratik bat egon zen, eta handiken enkofrauko tableroak egiten hasi ginen, ekoizten hasi ginen, gaur egun kofrauko tableroak, peleta eta biga H20 o H20 produzitzen ditugu, eta daukeu produzio planta bat Oñatin eta beste bat Txekiar Errepublikan. Eta etorkik dauzke 40 urteko historia dauen kooperatiba da, hemen Burgan sortu zen, inguruko enpresa batek zauken sekzio bat, egurreko enbalajeko sekzio bat zauken, eta sekzio hori itxin bertzun, eta garai hartan 12 langilek sortu zen kooperatiba bat, ordungo Kajaloran laguntzaekin, eta zerrati bat osauzen. Enpresen bat egitea urteetan prestatzen joan da, eta gaur egun Mondragon taldearen errealitate bat da. Bai lanari, bai etorkiri egiten die mesede. Lantegi berria Aiara aldean dago, goraberak bizi izan zituen eskualdean, eta 100 lanpostu izango ditu. Oain dela 5 urte, itziten hasi ginen, lan eta etorkin artien. Etorki zauken, hori aspalditik proiektu bat zerrategi berri bat iteko, ez? Eta bestalde, lanak zauken beharra egur gehiago, ez? Egur asko behar deulako. Eta orduan, bilo gaude Mondragoi grupuen, bezero hornitzaile ginen, eta orduan, itziten hasi ginen, ikusi genuen soluzioen azala bi kooperatiba fusionatzea. Eta orduan, azkeneko 5-6 urte hauetan, indeu prozesue bi kooperatibak fusionatzeko, eta aparte, indeu zerrategi berri honen proiektu dana martxan hartzeko. Kate prozesua eremu honetan hasten da, egurra jasotzen denean. Lana etorkik badu erauzketa atal bat. Horrez gain, errematagile askoren lehengaia ere jasotzen dute. Enborrak markatuta daude nondik datozen jakiteko eta trazabilitatea jarraitu ahal izateko. Prozesuen lehenengo zatia da, egurra hemen jasotze dugu, baskulan pixatze dugu egurra, eta gordetze dugu hornitzaile desberdinen arabera, hemen gordetze dugu tronko desberdinek. Eta ondoren, tronko hauek klasifikatzeo linea sartze ditugu, eta egite duna da, klasifikau diametro ezberdinetan, da luzera ezberdinetan eta kalidad ezberdinetan, eta hor jakustu egurre kortetak eduta. Zerrategiak koniferoen egurrarekin bakarrik egiten du lan, eta jasotzen duenaren 80% Euskadikoa da. Egurraren erauzketa erabat kontrolatuta dago, eta landaketa berriek Euskadiko basoen portzentajea ziurtatzen dute. Gure herriko azaleraren 40% zuhaitzez estalita dago. Guk hemen konsumitzen duen egurren 40% bertako egurre da, Euskadiko egurre da. Zerbait ekartze dugu iparraldetik eta Burgosetik egurru pixka etortzea. Guk, gure hornitzaile die bertako baso jadiek, geuk eroste jau basue, eta geuk esplotatzeu baso hori, eta beste zati bat baita ere, beste errematate batzui eroste jau egurre, ez? Makina indartsuak erabiliz, enborrak sailkapen lerrora eramaten dira. Lerroak 100 metro luze ditu. Gero, azalak kendu eta hortik igarotzen dira, euren diametroaren eta luzeraren arabera leku batera edo bestera eroriz, sailkatuta jada. Guia hemen linea honetan ite duna da, tronkue sartze dugu, basotik etorrian tronko hori, korteta kentze jau, azalak kentze jau, eta gero, box desberdinetan, eskanretik pasau ondoren, diametro desberdinekin klasifikatze dugu egurra.
Prozesu guztia dago kontrolatuta eta informatizatuta. Linea hau, horren kontrol postutiken kontrolatze dugu, dana automatikoki dijua, baina hau ikuste behar dana ondo dijula postu hortatiken. Enborrak garbitzeak hondakin asko sortzen ditu. Lana etorki lantegian, enborrazalak aprobetxatuko dituzte oraindik martxan ez dagoen galdara handi bat elikatzeko. Horri esker, lana etorki jasangarriagoa izango da. Galdaran sortutako beroa lehortegietan erabiliko dute. Hemen daukeu biomasa kaldera bat, guk hemen ite duna da, gure egurra garbitzen kendu dugu korteza hori, erretze dugu, eta berotzeu urberu eta urbero horrekin gure egurre zekatzeko prozesurako erabiltze dugu energia hori. Sailkatutako enborrak zerrategiko torloiu amaigabe batera eramaten dira, nabe handi batean. Lerroa oso azkarra da eta ebaketen tamainarik gehienak eskaripean egiten dira. Kontrol gelatik eta eskaner baten bidez, pieza bakoitzari etekin handiena ateratzen zaiola ziurtatzen da. Langileek euren esperientzia jartzen dute prozesu osoan. Linea honetan ite duna da, aurretiken klasifikatu ditugun tronko horiek, dauzkeun eskaera arabera eta daukeun egurren arabera, baite duna optimizau. Hemen egurre sartzea tronkue banan-banan, eskar bati pasatzea, eta linea honek dauzke diskuk automatikamente, elektronikamente mogitzeie, eta jutega optimizatzen, aldanik eta aprobetxamentu hobena atatzeko egurrena. Ebaketa lerroaren amaieran, taulak moztuta daudela, sailkatu eta ordenatu egiten dira biltegira eraman aurretik. Linea honetan ite duna da, tronko hortan optimizauta ata ditugun holde ezberdinek, erdiko nukleokuek atatzen ditugu eta salida emate jo, sekatzeko, eta latealetako egurrei pasatze dugu eskaner batetiken, eta kalidade eta neurri ezberdinak klasifikatzen ditugu, eta gero behetiken apilatzen ditugu sekaderota emateko. Kanpoko biltegian eta lehortegiak atzean ditugula, kepak biltegiaz eta lehorketaz hitz egin digu. Guk oain hemen lehen klasifikatu deun egur hori neurrizka eta kalidadezka, egurren portzentai bat saltze dugu berden, sekau gabe, eta hemen listo doa kargatzeko, eta beste egurren zati bat inberduna sekau, da hemen dauzko sekaderuek, egurre sekatzeko. Normalien egur hori uneko 12 sekau hori zete dugu, eta hortako erabiltze dugu, lehen horak zeun kaldera hortako energie, hemen azpiti bat hortu berile, ur beruena, eta horre erabiltzeu sekatzeko denbora. Egur guztiek ez dute lehortegitik igaro behar. Igarotzen direnek temperatura eta hezetasuna kontrolatuta dauzkate hainbat egunetan. Gutxora, lau bat egun behar izatetu egur horrek zekatzeko bezero gehienak eskatzeko uneko 12 eta gutxora lau bat eguneko denbora hotea eskatzeko. Kooperatiba berri honek bezero eta merkatu berriak irabazteko aukera emango du. Modernitatera egindako jauzia da, eta Euskadiko basogintza eta egur sektorea indartu egingo ditu.